Jakingo duzuen bezala urten Durangoko azokak 50 urte bete ditu, eta atzera begiratzeko partez, Gogoetaren plazak aurrera begiratzeko baliatu nahi du parada hori. Horretarako 4 egunez Gerediaga elkarteak eta Jakinek Gogoetaren plaza izeneko gune hau sortuta antolatu dute. Lehen egunean kulturaren ikusgarritasuna izan genuen mintzagai, bigarrenean kulturpolitikak, bihar euskal kulturaren prestigioaz arituko gara, eta gaur transmisioa eta erreleboa izango ditugu gogoeta gai. Eskerrik asko etorri zareten guztiei, eskerrik asko gure gaurko bi gonbidatu ilustre hauei, alde batetik Itxaro Borda, Oragarren sortutako idazle oparoa, Parisen bizi izana, egun Baionan bizi dena, Maiatzen sortzaile eta akuilatzaile bipiletan egiko bat, kantuan hitzen egilea, pastorala ere idaztera iritsi dena aurten, bere garaian Seaskako lehendakari ere izan zena, transmisioari buruz aritzeko persona oso egoki bat, eta zer esanik ez, beste aldean dugun... Ni payaso bakarrik, Joseba Agirretxez, payaso bakarri baino... Bi payaso gira. Gure payasoa... Txiki sentitzen nahi zure horrean, Itxaro. Sudu gorri ez dut ekarri bainan. Lasartearra, Irrien Laguneko klubeko sortzaile eta motor nagusietako bat, eta hori dena... Aurten ezagutu dut Itxaroa personalki. Ezagutu dugu elkar iako poesia gunetan. Eta 3 egunetan bere tasilaria izan nintzen. Orduan, kurrikulumean ikusten da, pizkate... Eta geroztik harremana uste dut betiko dugula. Gaiztera mona izango da gainera, osake. Hemen uste dut dena jakiten dela. Ikusiko dugu nola konpontzen diren taxista eta mona. Piskat, elkarrizketan hasteko, edo solasaldia hasteko, esango nuke biak zaretela gutxi gora berako adinkideak, biak zaretela gune ezain euskaldun bateko biztanleak, zuen hastapenetan biak pixkat desertuko lore edo konsideratuak, horri buruz galdetu nahi nizuek, zuen hastapenetan bazenuten kate batean txertatzen ari zineten sensazio bat, zerbait austera zentozen ustea zenuten, nola bizi zenuten hori? Ez da nini naiz hasiko, orden alfabetikoan. Ni hasi nintzalarik, hasi nintzen, duela kasik 40 urte, 15 urte nituen publikatzen hasi nintzen herria, astekarian. Iparaldeko astekari hortan. Eta beti iduritu izan zait, Euskara alorrean, dena behar izan dudala berrikasi, hizkuntzatik haste. 6 urte arte Euskaraz ari nintzen, eta gero 12 urte arte galdua nuen erabat. Frantses eskolara joan, eta bar. Ezagutzen duzue gure biografien zati hori. Eta 12 urtetatik gaintzina, dena behar dut ikasi, hori da, hizkuntza, gramatika, idazten ere Euskaraz, nahiz eta idazten nuen frantsesez, txikitatik. Guztia, eta egia da, denbora haietan oso gauzak gutxi zela, gaurko garaiari konparatuz, etzen hiztegirik, bazen Lafiten gramatika, bere horri alde horituekin, baina leku biziki berezietan manatzen zen, nik eskatu nion Oragarriko apezari, eta ale bat eman zidan, hori Lafiten gramatika eta Axularen gero. 2 liburu horiek antzituen soto batean, mutzutzen, eta bakarra izan nintzen herritarren artean olako oparia eskatzeko. Eta suertez, garai haietan, atera zen,
beti erabiltzen dudan tresna bat, hau da, haize garbiaren hiztegia. Haize garbia zen elkarte bat, Marie-Jean Miraberri eta Jean-Henri Txelar eta horiek eramaiten zutena, Hendaian kokatzen zen. Eta haiek orduan atera zuten hiztegi hori, bat euskara frantsesa, bestea frantsesa euskara. Eta enetzat funtsezko eliburuak izan ziren horiek, biziki luzaz. Gero, 80ko hamarkada hortara, heltzearekin euskara irakasteko Mendeberri elkartea bazen, gero etorri zen Aika, eta beste, eta beste. Eta menturaz, ondoko belaunaldiak, ez zituen guk bezala tresnak eskas. Eta ere, pentsatzen dut batzuetan, garai hartan idazten nuelarik, batzuek erraiten zuten idazkera salbaia nuela. Orain badakit zergatik idazkera salbaia nuen. Ni ere salbaiki hasi nintzelako idazten. Eredurik gabe, modelorik etzen, nun etzen herriako modeloa. Herria astekariak modelo bat banatzen zuen, hala ere iparaldean, nahiz eta Elizaren predikuz osatu modelo bat zen. Euskara mailan, horiek ziren gure iturriak, herria astekaria, eta igandetan euskarazko meza. Beraz hor, entzuten genituen testamendu zaharreko eta euskaraz idatziak oso ederrak dira. Testamendu zaharreko prediku horiek, epistolak eta bar. Eta horiek ziren pixka bat denbora hartan entzuten genituenak. Eta gero gure etxean, laborari etxalde bat, zazpi haur, kantuan bezala, zazpi senideko famili batetan laboraria zen gure aita, etzen libururik, edo liburu gutxi, eskolako liburu eta salbu, eta gure kultura denbora haietan, beranduago, Aresti eta horiek ezagutu arte, gehiago ziren Rimbaud, Verlaine, François Villon, Joachim du Bellay, frantses poesia eta literaturako izar horiek ziren gure ereduak. Hortik ateratzen da, idazle bat, euskaraz egiten duena gero. Mirakuilu bat bezala. Eta Lasarten ateratzen da, euskaraz egiten duen paliazo bat. Bai. Bueno, nik gurasoak baserritarrak nituen, biak, Errezildarra eta Lasarte horiarra. Eta hala ere, Lasarte horian, Eskola Nazionaletan ikasi, Lasarte horian Michelin fabrika jarri zen, dela ez dakit, 70 urtetik gora, eta Michelinek suposatu zuen iraultza bat Lasarte horian. Herri txiki bat izatetik, 4.000 langile zituen enpresa bat izatera, eta ia 20.000 biztanle dituen herri bat. Euskara irentzia, gure nortasuna galdua, eta nik baita ere 5 urte eman dituen Aekan Euskara berreskuratzen. Eta orduan ja txikitan hori futbola lagun artea dena gazteleraz, Texas futbol taldea zen guria. Errelan pinitu batzuk egin ditun. Baina gero Euskara ikastetik eta institutoko garaietatik eta ja ziginan murgiltzen beste giro batian eta aktivismoan batez ere. Gaztetxean, eta gaztetxean nun errok radikalaren garai haietan eta gaztetxeteko giruan, eta euskal gintzan, magisteritza ikasten hasi ginen, eta ni, eta kolo, eta bestiak, eta orduan Lasarte horia aeredua ikastolak enduta, ume guztika aereduan etzekiten ez da olentzeroa zeintzan. Eta horren hasi ginen, olentzeroren jaialdia antolatzen, oen dela 30 bat urte, eta olentzero hori ere urte batian, alako ongietorri alaitxu bat eman geniola, eta pintatu ginen, eta han abiatu ginen egun bateako, eta hori ze, bizkate aktivismoan hasi ginen, Lasarte horia berreuskaldundu dezagun taldea, poesia gutxi. Gero etorri zen Jakun, gero poesia gero etorri zen. Orduan zen, aktivismoa eta egurra. Eta aktivismotik, poliki-poliki joan gara, beste bizkat gauza estrategiak eta pentsamendua eta gauzak hausnartuago eta egitera joan gara poliki-poliki pausua emanez, ez? Paiazo gintzen hasi ginen, 3 mutila ginen, ez genuen gero ere pentsatzen garai hartan, gero ja neskak ere inkorporatu zian taldera eta beste gauza bada, ez? Baina bai, nire hasiera Lasarte horia ura alakoa zan eta zorionez asko aldatzen ari da kulturagatik, euskaragatik eta transmisioagatik. Kasualidadea da, euskal kulturan
arnas berritze edo aizeufada freskoak konsideratu izan direnak eremu ez zain euskaldunetatik etorri izana, hor dago adibidez barroka, Niko Etxartek eta Anjek eta ekarri zutela, barrok radikal basko eta hori dena Gasteiz inguruan, Barakaldo inguruan, pailazo gintza hartzen badu ere Txirrimirri eta Txibiton donostiarrak dira, zuek lasartearrak, etzarete azpeitiarrak, kasualidadea da hori dena? Beharra sentitzen duzu. Eta gainera, gu ginen los churres del eskualde. Euskal lasarte horia, Hernani, Usurbil eta lasarte horia zen, bueno, lasarte horiarra izan eta zerbait itxusila bezala. Baina guz beti sentitu gea Gipuzkoako sartagu da. Orduan, beharra sentitzen duzu. Sentitzen duzu, oxigenoren beharra, nik kontatzen dut, 16 urtekin nor naiz, nun bizi naiz, nor izan nahi dudan mundu honetan zein naiz ez, eta behar horretatik azte zara sortzen, ez dezun espazio hori ez. Euskararen maratoia egiten dugu lasartorian, 86 garren urtetik ez, 4 urtean behin hasieran, 2 urtean behin hasieran, 4 urtean behin gero. Eta zan, baietz 40 ordu euskeraz, lehendabiziko edizioa. Eta 40 ordu, larunbat goizeko 8-tatik, igandea gaueko 12 arte, eta holtzati pasa jendia, denetarik egiten du jendia, ea gai ginen euskaraz egiteko. 5 minutu baino gehiago ezintza mikrofonua isilik euki. Eta igandea gaueko 12-tan, esate genuen, bihartik aurrera, denok euskaraz egingo dugu, bihartik aurrera ni hostiaz. Bihartik aurrera gaztelera nagusi, eta hortik sortu zen espazio berriak, euskarazko espazio berriak sortzearen beharra. Eta gaur egun, esan dezakegu, 20 urte pasa direnean, 20 urte baino gehiago pasa 30, pasa direnean, lasartorian badaukagula koru bat, euskaraz aritzen dena 70 pertsonekin, badaukagula antzerki eta dantza eskola bat beste 500 pertsonekin, jarraitzen duela betiko euskal dantza taldeare bai, bere taldearekin, bertso eskola daukagula, solaskide daukagula euskal taldearekin, literatur txokoa ere, hilabetero Uxu Alberdi etortzen zaigula, eta momentu honetan, 1000 pertsonatik gora nik esango nuke astero euskaraz egiten dutela. Eta horrek ekartzen duen guztiarekin, saretzearekin, harremanekin, bizipozarekin, kultura eta euskal kultura eraldatzailea da. Nik sinistun dut kulturatik aldatu daitekela herri bat eta aldatuko daitekela mundua, usten badiguteko. Baina gero nik uste dut falta diala bitartekoak orokorrean sinistea benetan kultura dela lehentasunezkoa, dela estrategikoa, eta bultzada orokor hori nik hortan sumatzen dut gabezia. Behar bat ez da istripu hutsa, lurralde bazter horietarik ateratzea iardukia, horako zerbait baita, bai rokaren muntuan aipatu duzun bezala, Niko Etxartek Parisen deskubritu zuen euskara, eta gure etxean ere euskara balia ustatzen hasi giren, ama Parisen egona zelako, eta hori gertatu da familia askotan. Eta behar bada, ez da hainbeste gertatu Garazialdean, eta bazen alako hizkuntza aldetik edo kultura aldetik alako segurtasun bat, baziren kuadroak eta ereduak, finkoak. Eta gure bazter horietan, belaunaldi batetik bestera, eta geri zen hizkuntza galtzen aizela eta kultura galtzen aizela. Eta uste dut galeraren sentimenduak edo sensazioak eramaiten dituela jendeak iardukitzerat, eta hori behar dutela zuk egan duzun bezala hor dira, ez dute beren eremua galdu nahi. Baita ere hori alde batetik, eredu orokorra austerat. Pentsatzen dute, eredu orokorra kontserbatzailea eta hori eman dezagun herriaren inguruko apelzen kultura hori iparraldean, eta hemen ere gauza bera zen denbora haietan, horrek merezi zuela inagosaldi bat, eta inagosaldi guziak bazterretarik heldu dira. Eta beti periferiek dituzte barne muinak edo bihotzak kenkalagian jartzen gauza berriak sortzeko. Batzuetan emaiten du denbora lurikara horien onartzeko, horien bururaren eramaiteko, baina azkenean erdiguneek ere bazterretan sortu jaidura kulturalak beren ganatzen dituzte, zenta bazterrek amore maiten bali badute, periferiek
harresia erortzen balin bada, gotorlekoa da arriskoan. Eta hor, ongi garai batean egiten altzen, alako moko fin joera bat atxikitzen altzen, bazterretan eman dezagunik idazten nuelarik emazte historio eta hau, etzen ere emazte askorik idazten zuenik denbora haietan, emazteki bat, hori geldituko da haugak ukanen dituenean. Hola gertatu zen, ordura arte. Hola kalkulatuz, erdigune segur hori gizonezkoek osatzen zuten gorputz atomiko hori lan jerrian zen, behar zuten denek batera egin aintzina denbora haietan. Eta hori da, orain ikusten dugu, erdigunea ere, nahiz eta baden beti kosko gogor bat, erdigune hori ere, ideki dela literaturan, ideki da bertsolaritzan ere, nolako iraultza eman den 30 urtez bertsolaritzaren alorrean ere, bazterretarik sortu bertsolariek dute ekarri aldaketa. Eta batzuetan, bertsolari euskaldun berriek edo ikastolan heziek baserri mundutik ateratzen ez ziren bertsolariek ekarri dute iraultza. Eta horrek onartua izan delarik, horrek ekarri du bertsolaritzaren iraupena eta orain ezagutzen dugun fenomeno sozial horren garatzea. Eta uste dut beste alorretan hori ez dela oraindik egin, eta ez da hain erresa literatura nolako mandezagun 17.000 jende biltzea literatur ekitaldi batean. Literatur ekitaldi batean egun jende biltzen balin bada polit da. Eta egiten dugu 4 jenderentzat ere. Bertsolaria dugula ere. Hortako, hau da adibide bat hemen sustrai. Mugimendu horren adibide bat. Gauza bera transmititzen da edo transmititu behar da periferia horietan eta gunean. Eta gainaztuek bi periferia ezberdinetatik zatozte. Zure periferian frantsesa da nagusi, eta zure periferian erdera, eta gainera erdela referentziak eta frantses referentziak. Hori nola, transmisioan hori nola txertatzen da, ies egin barzaio horri, edo integratu behar dira referentzia horiek. Uste ginuen denbora batez, ies egin behar zela, behar ginuela gure mundu erreferentziala euskararen inguruan kokatu. Baina denborarekin ohartzen gira, batak bestia eta gure kasuan hiru mintzaira ditugu, hiruen elkarren osagai, azkenean. Niretzat oso importanta da ere, euskarazko iturrietaz gain, biztan dena, hor niz nire alatzen eta hor dut edaten. Baina, importanta da ere, irakurtzea eta mintzatzea gazteleraz. Eta importanta da, niretzat bezain bat, porrotxentzat, frantsesezko iturrietarat jotzea. Eremu untan, Atlantiko, Bizkaiako golkoaren magal honetan, anitzak gara, eta aniztasun horren sensazioa uste dut periferiek ekarri dutela erdiko bihotz hori. Nire nik uste dut transmisioa emateko izan behar dugula zer transmititu eta nun transmititu. Eta Lasartoria bezalako herri batean literatur txokoa ondela gutxi sortu da. Bestelatzen zer transmitituko duzu, nola transmitituko duzu. Ni uste eremu ezberdina dela, bat da irakaskuntzarena eta kurrikulunarena, eta bertsolaritza, zorionez, bertsolaritzaren mugimenduaren bitartez sartu da eskolan gaur egun, eta hor daude bertsolaritza lantzen eskoletan, ez bakarrik teknikak eta landuz, baita ere emozioak, komunikazioa, harremanak, oso importantea direnak. Eta hori egiten da, bertsolaritzaren bidez, egin beharko litzake literaturaren bidez, antzerkiaren bidez, eta bezalakoen bidez. Nik uste dut, baloratzea kultura, nortasunerako, herri baterako zerbait tronkala bezala, oso importantea da. Eta hori egin daiteke kurrikulunaren barruan, orrutegi horren barruan, edo kanpo.
ezin deguna da isolatu eskola eta pentsatu kurrikuluna dela eskolaren barruan ematen dela bakarrik. Eta hori bako litzake hori zabaldu eta eremuak elkarrekin lanean jarri. Eskolaren eremua, erregintzaena, instituzionala, eta hor utxunea daude, herri guztiak ezberdinak gea. Eta Errezien eta Barakaldon ez dira segurazki gusto berdinak egongo. Orduan nik uste guk ere bizkatoi detektatu inbar dugu eta sortu. Garai batean, gure Aitona Amonen garaian, modu naturalean ingo zen transmisioa, eta ipuinen kontakizuna, eta bar. Ni txikian nintzela etzeon telebisteiko indik. Eta sare sozialik zenik ez. Gaur egun, zen munduan bizi gea. Hipermerkatua hundik, erraldoiak, sare sozialak, besteak, osea, globalizazioa. Guzti horren aurrean, nik uste gu sortu behar ditugula guneak. Gu sortu behar ditugu literatur txokoak. Detektatu behar dugu nun dauden utxuneak herrietan, eta literatur txokoak, antzerki eskolak, dantzarenak, bestelakoak, eta eremuak horiek sortuta hortikan etorreko da transmisioa. Eta iruditzen zait horretarako ere, badukagula gabezi bat, prestatzearena transmisio hori, ez? Gure koruan lasartorian txapaz dator, zadoztetik, astelenero, eta bea, garai batetik ja musika eta organua eta kontrolatzen du, baina txapaz joaten zegoenean zer daukau. Orduan nik uste dut, eta lehen aipatzen nuen, estrategikotasuna kulturarena, tabakalera bat martxan jarri denean, tabakaleran euskal kulturak eukibarko luke bere tokia, bere bitartekoak, bere presupuestoak, hausnarketarako, sorkuntzarako, elkarlanerako, transmisiorako bide eta lan guzti horiek prestatzeko, eta horrek eskatzen du dirua, eskatzen du bitartekoak, eskatzen du begirada bat, eta nik momentu honetan faltan somatzen dut hori, ez? Bizkat, egiten da, egiten dalako. Eta daudelako sortzaileak herrietan da bestela, eta bertsolari eskerrak elkartu dian, da gizto mugimendua sortu duten, baina bestela ez dago guzti horri bultzada emango dion estrategia bat, ez? Eta gero, herri bakoitzak bere ezaugarria izango du, ez? Ni uste dut, herri batean rapa eta zea eta Barakaldon eukiko dute zea bat, eta bestean bestia, baina importana da hori, pixkat ikustea, somatzea, bidea jartzea, eta egitea. Jose Marik erraiten duenaren harira, kasualitatea da azken aldian, iparraldean, hainbesteko tobera, kabalkada, pastoral ugaritze etengabeko bat ematen ari dela azken aldian, eta emaitza artistikoaz edo emaitza kulturala zarago horren azpian ez aldago justu hori, ez? Transmisio gune bat, jendeak elkarrekin gauzak egin nahia. Bai, hori da, baditugu sare sozialak, badira, hori gero, iduriz eta jendea elkartzen dela, nola egan, virtualki, baina jendeak hala ere eskatzen du fisikoki ere biltzea. Fisikoki biltzea eta kulturarekin hageman fisikoa edukitzea. Eta egia da, iparaldean, badirela, urtero badira 2 edo 3 pastorala. Orain badira Xuberoan, badira Lapurdin eta badira ere Nafarroan. Pastoralaren boom bat bezala bada, toberak ere, baina toberak beti erantzunak dira. Leku batean bada arazo bat, eta antolatzen da lako antzerki, blik antzerki bat, antzerki zimista bat batean, bi hastez muntatzen da eta kritika soziala ekartzen da antzerki mota bat da. Eta bai, uste dut badela alako, izaiten alda ziznearen kanta, ez bagira baikorak, eta izaiten alda alako bultzada bat, orain behar dugu materialki, fisikoki, kultura hori behar dugu aintzirazi antzerkia, eta bertsolaritza, gehien bat antzerkia, bertsolaritza, dantza. Literatura ezberdina da, idazleak pertsona bakartiak dira. Oso zaila da korronte bat edo ibai bat sortzea idazletatik. Idazlearen egitekoa gehienetan, nun ez den agertzen, ez den mediatikoa, gehienetan etxean da, eta gero liburu aurkezpena, bizpahiru ekitaldi urtean. Intimoago da, baina literaturan oso zailagoa da segurtatzea eta bere halako ondorioak ukaitea. Ez da ikusten, batzuetan idazle berriak ateratzen dira, ez dakigun nondik, horrek beti segitzen du.
idazle eskolak egiten dira, baina ez da segur idazle eskoletarik idazleak ateratzen direla. Denbora batez bazen esperantza, literaturaz mintzatuko nahi, denbora batez bazen esperantza ikastoletarik aterako zirela idazleak, zenta ikasten zuten idazten, ikasten zuten fikzioa egiten, literatur klaseak ere bazituzten, baina nohartzen gira iparraldean bederen, oraindik ere idazleak ez direla baitezpada ikastola eredutik atera. Atera dira beste bazter, beste eskola eredu batzuetarik. Erraiteko batzuetan indarra emaiten da leku batean eta transmisioa beste leku batetarik ateratzen da, hori da, ibaia bezala. Zuek ere, Jose Mari, Irrien klubetik, etengabe ari zarete sortu nahian halako plataforma moduko bat, ez? Ikusezinak, gizarte honetan ikusezinak diren fenomenoak ikusarazteko, elkarren artean zubiak saretzeko, hori ere suposatzen dut intentzio baten emaitza dela, ez da? Bai, bueno, ikustea besteik ez dago zen munduan bizi gean, ez? Okupazioak, inbasioak, gerrak, bombak, egurra hemen, gero bueltan egurra hemen, mundua dago zapalketaz beterik, injustiziaz beterik, eta azkenean horrek eragina du kulturan ere. Pizkatu hain Frantzian eta orokorrean, gertatzen nahi dana, kulturalki ere bai sekulako eragina du. Eta orduan, azkenean ari gara, ematen du tontakeri bat, baina herri txiki batean egin daitekenak eragina du munduan ere, ez? Guk guretik egin behar dugu. Orduan edo, badago munduan eredu bat, eta gu pentsatzen dugu hor nola kokatzen duen gure burua, edo guk sortzen dugu gure mundua, eta saiatzen gara hortik dagoen munduari pixka bat beste buelta bat ematen. Eta hortan, importantea da, gure identitateaz gain, euskara eta nortasuna, eta baita ere gai sozialak, eta txikiak elkartu, eta izena eta izana, ez? Nolako Euskal Herria nahi dugun munduan, eta pentsa, Sovietar Batasuna zana, oain xenofobia daukagu. Barkatu, homofobia. Europan zehar, Le Penek atzo irabazizun, xenofobia. Bizigea ematen du, ez da munduaren, ez da ze aurrera duenean, eta fobia dauzkagu alde guztietatik, eta injustiziak eta zapalkuntzak ekartze ditu fobia guztik. Horari guztatet, importanta dela, gure baloretatik, gure Euskal Herrian zer da, gure auzolana, gure hizkuntza, elkarlana, txikitasunetik balore guzti horiek, eta gero gai sozialak ere direnak, horrez, pizkate gaixotasuna diala, nazioarteko kontu diala, familia eredu berrik diala eta beste dela, eta pizkat guzti horretatik saretu, elkartu eta txikitasunetik beti ere ingo dugu bakuna bat pizkate fobia guzti egin kontra, ez? Eta hor, importantea da ere, nik uste gure nortasuna herri bezala, gure baloreak pizkate izateko nor garen eta zer nahi dugun izan eta nolako mundua nahi dugun hortan sakontzeko. Segitzeko zure hildotik, uste du fobia horien guzien oinarrian dagoela kulturaren baztertzea. Eta kulturak zuek gaiten duzun bezala, jendeak biltzen ditu, eta ez bakarrik virtualki ohartzen gira, leku horietan guzietan, homofobia, xenofobia, islamofobia eta hori guziak langilefobia hori guziak aktibo dien leku guzietan gero eta gehiago kultura falta dela eta kulturaren transmisioa nunbait hautsi dela eskolako programak suntsitu dira orain gehienetan eskoletan badituzte berrogoi ikasle ezin da egin duela 30 urte egiten zen pedagogia berdina. Eta gainerat egitarauak justu dira beren mamitik, ez da historiarik ikasten, ez da geografiarik ikasten, izatea, pixka bat, virtuala bilakatzen da, bere inguruan, eta bere harreman sozialarekin, Twitter, Facebook, eta sarean. Hori du bere egunerokotasuna. Eta aski dute Facebooken edo berri bat, edo laido bat sartzea,
partekatua da 1.000.000 aldiz. Eta gana edu, 1.000.000 aldiz, ideia hori sartu dela 1.000.000 jenderen buruetan. Hori ez da gertatzen, txikitik biltzen girelarik proiektu baten inguruan. Eta hori ikasten da gauza bat, eta nik ere ikasten dut, musikariekin edo antzerkilariekin edo biltzen naizelarik, ikasten dut deszentratzen. Taldeari beste ardatz bat ematen, eta horren inguruan kolektiboki gauzak egiten. Eta uste dut hori dela, arrazena duzu aldertaik, hori da herri bakoitzan egiteko alitekena, eta egiten dena askotan ere. Hemen ari gara, gure balioez, gure nortasunaz, hori dena saretu beharraz. Galdetu nahi nizuen, ea zuen ustez baute dagoen transmisio ikuspegi oso bat sareturik Euskal Herrian ikusten da, aurrei zer erakusten diegun, zer zuzenduta dagoen, merkatu bat dira, aurrena, helduekin gauza bera, ikusi besterik ez dago Durangoko azokan zenbat liburu eta zenbat disko saltzen diren helduei begira, eta ze gertatzen da nerabeekin? Ez dago eten bat? Bueno, nik batetikan lehen oipatuet, azken hamarkadetan, lasartoria noin zorionez, dere duan daude ume guztik, eta kulturalki nahiko herri aktiboa daukagu, eta, bueno, aurre egin dugu ez. Baina azken hamarkadetan Euskal Gintzatik ludotekak, udalekuak, kuadriategik sortu dira aurrentzat, gazteentzat, familientzat, zerbitzua sortu ditugu haientzat. Eta egia da, horrela jasotzen dezunean ere, niretzat idea egiten, ni naiz pasibotasun batetikan jasotzen dudan herritar bat. Eta orduan aurrera begira, izan nik uste dut, pertsonaren izakeran, jarreran, aktibotasun horretan, horre utxune bat dagoela, ez? Nik uste dut hain hausnarketa ere badagoela, eta Euskal Herrian sortu da Oinierri izeneko mugimendu bat, eta bertan UESI bat dago, Irri Laguna dago, ikasi dago, topagunea dago, ikastoren elkarteko aizialdi taldekoak, Txatxilipurdi, Urtsintxa, Amarauna, dozena bat taldetik gora, eta hor pizkate, buelta ematen ezaio guzti honi, eta haientzat egitetik haiekin egitera, ematen nahi da pausoa ez. Aurrekin antolatu ludotekak eta udalekuak, eta gaztekin antolatu bereien ekinbideak, eta familiekin, eta gurasoak ere implikatu aurrekin batera. Eta hor da, jasotzetik bakarrik aurrak eta gazteak jartzea pentsatzen, hausnartzen, eztabaidatzen, erabakitzen eta egiten, ardura hartzen. Da kultura aldaketa bat, eta ni uste hori Euskal Gintzan ere guain nahi dela etortzen. Eta txiki-txikitatik ardura hartu behar dugu eta gauzak eman behar dugu eta jarri behar dugu elkarren begien parian, eta berdintasunetik eta errespetutik eta elkarrekin sortuz eta eginez, ez? Eta gero, gu beti esaten dugu, ez? Umea txikia direnean beti, nahi dugu bakarrik zapatan lotzia eta jatia ikastea eta bestea autonomia ematen dugu. Eta gero gazte biruzten dira eta egurra ematen dugu, besteik ez. Gaztetxea sortzen direnean, bestea da, itxi, eta zeatu, eta zea, eta benga, eta polizia, eta zea. Eta ni, bonberenean izan entzan, edan egun, Tolosako gaztetxean, eta ja, ez da gaztetxea, da kultur faktoria autogestionatua. Zeurera hausnarketa ematen nahi da. Eta ez bakarrik bonberenean, Pututzulon zarautzen, eta gazteizko gaztetxean da bestetan, eta transmisioari begira, leheno gaztetxetan iruditzen zian, 16 urtea, 17, 20 urte bete, igual ikastea unibertsitatea, eta pum, agur, ja niz gaztia, eta ora, etenak emate zian, ez? Beste generazio bat etorri barzun berri izazteko, oain ja gaztetxetan topatzituzu 40 urteko gaztiak, Tolosa batian da bestetan. Eta hor transmisioa ematen da modu natural batian, eta haude 14 urtekoak, 16koak, eta 40koak, eta transmisio natural bat, elkarrekin erabakitzen, ardura partekatzen, eta hoi bezalakoek nik ez dut ezautu. Bonberenea bezalako fenomeno bat gaur egun, eta hoi bezala beste batzuk, iruditzen zait oso interesgarria, eta lagundu beharrekoa ez, nik horrek ikusten dut, herrigintza, eskola eta instituzioa. Igual gero etorikoa galdera hoi, baina bueno. Elkarren osagarri, elkarrekin inbar dugu.
Eta berdia lokal autogestionatuak, eta berdia bakoitza gaztia gaztekin, eta umekin, eta etxonamonekin. Baina gero behar ditugu ere, elkarrekin izango ditugun espazioak. Eta esperientzia baude, gaztea gaitonamonekin, sexualitatea hitz egiten, eta beste gari batetaz hitz egiten, da bakoitza beretik emanez, da jasoz, da hori dena ere behar dugu. Baina hori ere iruditzen zait, antolatu daitekela edo, lagundu daitekela edo, bultzatu daitekela ez. Kari horretarat behar bada, bi gauza aipatuko dituzke, iparaldean bi esperientzia. Polit baitira eramanak, azken urte hauetan gazte, 14 urte arteko gazte horiek buruz, eta egia da txikientzat badela aukera, badira udalekuak eta beste, gero bada adin bat, nerabezaroa edo gaztaroa deitzen dena, hori beti problematikoa dena, izan da guretzat, orain izanen da gero ere. Alde batetik gazteak nahi du bere bizitza, bere gazte bizitza eraman, beti atzemaiten du kritika eta beste. Eta denbora berean nahi du ere beste kultura, bere ezagutzen dituen eta bereak diren beste kulturetako ereduak nahi ditu bere ganatu. Eta iparaldean, alde hortarik, badugu suerte handia Euskal Herria, badugu itxaso zabal bat, Baionatik Bilbora, edo gehiago. Eta bada, iparaldean bederen, moda handia surfarena. Eta sehaskak, eta beste elkarte batzuek antolatzen dute, gliz eguna. Eta gliz eguna da, gliz da legatu, frantzesez, legatu, eta eguna, bat gizu zer den. Egun bat bada, gaztentzat, surfari iniziatzeko, hau da, joera oso modernoa dena euskal kulturan. Amerikarrek ekarri duten amiarritzerat, eta emeki, bai hiztegia eta bai joera, euskal kulturaren barnerat ekartzea saiatzen duguna. Gero bada beste alor bat ere, zure Barroso? Odei Barroso eta horien inguruan, Ameriketatik eta Parisiko banlieue gogor horietarik etortzen den musika mota bat, adaptatzeko euskaraz, hau da, rapa egitea euskaraz. Bertsolaria izateak erresten dio bere flow hori. Eta hor ere, emeki, ostean aipatzen ginoen hori, kanpoko joera kultural batzu sartzen ditugu gure kulturan, eta batzuek ez dute baitezpada begionez ikusten. Batzuentzat euskal kulturak beti geldituko da bertsolaritza eta bertsolaritza lotua artzaintzari eta lugaren munduari. Eredu hori gero eta gehiago geldituko da. Bera, hortan hori baizik ezpada transmititzen, ene ustez, ondoko belaunaldietan, gazte horiek gehitu bilakatuko direrek zerbait eskazukaren dute. Hortako, badira saiakera horiek, integratzeko bazter gaidura horiek, rapa, surfa, roller, kirola moderno horiek, kantaan, eta gauza berri horiek txartzeko eta euskaraz egiteko. Ez da baitezpada euskal munduko kultur joera bat transmititzearen premiarik. Biak egiten aldira aldi berean. Azken aldian, xente aipatzen den joera bat da, euskal kultura kontsensuaren eta elkarbizitzaren inguruan ardazten ari ote den, Juan Luis Zabalak orain dela gutxi aurparketako kultura deitu diola. Ze arrisku ditu kultur eredu horrek transmisioari dagokionez? Alegia, kultur eredu horrek ze transmititzen du? Ez aldu laguntzen hegemonia jakin bat betikotzen? Bai, belaunaldi batetik bestera, beti izango da norbait, izango da talde bat, hegemonia hori uskailiko duena, edo saiatuko dena ereduak hausten, eta beti zerbait berri plazaratzen. Eta zerbait berri hori bere aldean integratua izanen da, eta eredu bilakatuko da. Orain arte, eta uste dut hori dela kultura transmisioaren bizit garritasunaren ereduetarik, frogetarik bat. Hegemonikoa bilakatzen da une batean, hausten da,
haustura egileak integratzen dira, hegemonia berri bat, eta beste. Eta euskal kulturan hori egiten bada, ongi da, azkenean. Eta ez dugu beti bai izaitearen beharrik. Bestaldetik, behar du kritikak ere transmisioan parte hartu. Kritikoa izan, bai literaturan eta bai beste alorretan. Bueno, nik uste esparru ezberdinetan etorri diala beti hausturak, ez? Antzerki gintzan, bain hor daude Fusan nahiak eta Esikopar eta Iparraldean, Dejabukoak eta Artedrama eta Luipus eta hori denak ere gaur egun antzerkiaren abanguardiak euskeraz hitz egiten du Euskal Herrian, zorionez, eta hor daude. Eta aurrekoak ere hor jarraitzen dute. Bertsola ditzen lehen aipatu dugu. Nola ustartu den zarra eta berria, ez? Eta dantzagintzan ere, Jon Maia eta kompainia ere berrikuntzak harri zuten, eta bere eztabaidak sortu zian, ez? Eta ni uste arlo guztietan, ni uste euskal kultura ere berritzaia ere badala, eta irekia dala, eta rapa eta aipatu dituzu, eta bestelakoak, ez? Egia da ere, herri txiki bat izan da, geurea bezalakoa, hizkuntza minorizatu bat izan da, behar degula konsenso bat nola aurrera atera, bitartekoa behar ditugu, eta sarea behar ditugu. Eta transmisio egiteko ere modu sakon batian, fuerte batian, behar dugu elkarlana. Eta instituzioak, herrigintza, kultur esparro guztik, baita be alternatiboak, gaztetxeak ere, Bonberenea hor dabiltza ez dakizen bat urte, plan urbanistiko horren barrun, mantentzean, bota behar duen, bendago Joseba, Tolosarra. Eta ni uste dut, azkenian elkarlan hori beharrezkoa dela, eta oinarrizko estrategia hori herri bezala auki behar duguna aurrera egiteko. Gero horren barrun, etorriko atzetikan egurra emango dutenak, eta tal, eta hori beharrezkoa den bezala, ez? Gu garai batean eman genuen bezala, eta baina emango duten bezala, etortzen dianak atzetik. Hori hola da. Aipatzen duzu estrategia, herri bezala, ados egon gaitezke edo ez, oso hitz lausoak dira, nor sortu behar ditu estrategia horiek, zeintzu dira estrategia horiek? Nik uste dut, askotan egilea, antzerkigintzan dagoena, hortan nahi da. Eta hor zentratzen du bere sormena, bere lana, Lipus eta adibidez, haulesti nititu azte santun bere jardunaldiak, eta kriston nadia, baina 20 lagun biltzen dira hor, bi aste horietan, eta gero badaude nola baita antzaz lanak eta jende joaten da ere ikustea eta parte hartzea. Baina oso berari sortu zaion zerbait, o bere taldeari sortu zaion egitasmo bat da. Eta hori bezala, errenterian egingo da bestea, eta iako poesia egunak izango dira, eta marabili ingo dute ondarrutarrek, eta literaturia osatuko da. Baina dira, ekimen oso herrikoiak, oso batzutan pertsonalak aurrera ateatzen dianak, baina horrekin bakarrik zoritxarrez ezin dugu. Ni uste dute, horiek oinarri hartuta, eta horiek kontutan hartuta, eta horiek deitu inbertzaile, eta kultura zari garenean, bauzka gore, zinemaldia, bestea, musikaldia, horiek egin behar dira, eta jarretu horretu egiten, baina beste azpiegitura oinarrizko hau, elkarrekin hausnartzeko, elkarrekin eztabaidatzeko, elkarrekin sortzeko, transmisioa bideratzeko, hori dena prestatzeko, ni uste instituzioek eman behar pauso bat hor, eta erregintza horra egongo da, eta bertsozal elkartea horra egongo da, baina instituzionaldetik deitu inbertzaiela hori denei, edo erregintzak atia jotzen duenean, hartu inbertzaiola, entzunin behar dela, eta hortikan egin behar dela. Eta instituzioa nik uste dut, horren parte izan behar dula, azpeitin kultur maila daukate. Azpeitin ere kriston lan egiten nahi dira. Eta udala da beste bat, mai badago, kultur eragile guztia daude, eta udala da beste bat hor. Konfiantza duelako herri horretan dagoen herrigintzan. Eta bere bitartekoak, bere presupuestoa jarriko ditu mai gainean, eta denon artean adostuko dituzte. Eta gaur egun azpeiti da, nik uste eredu bat. Nik uste dut elkarlan hori funtsezkoa da, eta instituzioetatik, lehenik eta behin. Eta ezker, eskuin, unionista, abertzale. Bizkator dena gaztea daude. Esparro guztietan, egon daitezke ideologiak, eta egon daitezke pertsonak. Irekiagoak, sensibleagoak. Eta beharrezkoa dugu, hor, kontuan hartzea,
elkarrekin hitz egitea, elkarrekin planifikatzea, pixkat egoak edo protagonismoak edo nik agintzen dut, o zuk agintzen duzu, pixkat alde batea utzi eta aurrera egin. Eta gero egongo dira gaztetxeak eta Aiton Amonen zarretxeak eta bestelakoak eta bakoitza bere tokia izango du. Baina behar dugu elkarrekin estrategia bat eta norabide bat jarri, herri bezala nahi badugu izan eta nahi badugu munduan gure tokia izan eta gure kolorea eman. Egingarri ikuste duzu hori? Egiten da. Herri lanaren eta instituzioen arteko lan hori, eta adibide gisa Biarritzeko adibidea emanen dut. Badu aspaldi, Biarritzek parte hartzen duela eta euskal kulturaren transmisioaren erakuntzan. Ofizialki. Eta uste dut Euskal Herri barnealdeko herri asko ere hortan dabiltza, bakarretarik dela hiri handietan iparraldean lan hori egiten duena, eta aspaldetik ikastola berria eraiki zuen, eta gero badira gau eskolak, bere ekitaldi prestigiodun guzietan uzten du leku bat, egia txipia, baina uzten dio leku bat euskal kulturari, antzerkiari, dantzari eta beste, maiatza dantzan edo harri batez bisori festival horietan, beti bada, egitarauan, euskarazko antzerki bat, dantza produkzio bat, eta bar. Gana edut, hori posible dela. Eta uste dut, ez dut sobera, uste dut, Baionan ere, bide hortarik abiatzen direla orain hauzapez berriaren ekipa horrekin, gaztetxe bat idekiko dute, eta Baionan beti izan da galdera, Baionan euskal kultura oso indartsua da. Baiona tipiko ostatuen inguruan, badira soto batzu, zeinetan antzerkiak egiten diren, literatur emanaldiak eta beste. Baina beti kripto moduan fasatu izan da, eta orain iduri du, mugimendu herrikoi eta individual horiek, individualak elkarten bidez, plazarat aterako direla, eta Baionako liburutegian egiten da ekitaldi bat irakur, hor euskal idazle bat gomitatzen da aste betez, literaturari interesatzen zaio euskarazkoari, orain arte holakorik ez da egin, eta azken 2 urte hauetan hori egiten da. Haurentzat ere bada euskarazko fondo bat, eta bar. Eta hori fenomeno berria da. Eta uste dut euskal kulturarentzat eta transmisioarentzat eta normalizatzearentzat ere, eta transmitituko da gauza normal bat balin bada, naiz bere konfliktiboa izan eta bar, baina gauza normal bat balin bada, aski ona dela, gero instituzioak dira, eta gu euskaldun gisa beti instituzioen kritikan ari gira eta jarraituko dugu hori egiten, nahiz eta herriko etxeak antolatzen dituen ekitaldietan parte hartu aperitif petifur biziki onak eskaintzen dituztelakoan. Zuk Itxaro Borda, idazle bezala, ze transmititu nahi zenieke etorkizuneko belaunaldiei, persona bezala eta idazle bezala? Da persona bezala lehenik euskaldun izaeraren ambiguitatea, atsegina ere bai, zailtasuna batzuetan, hori ere ez da erresa, baditugu ideologia ezberdinak gure gainean, arranoak bezala zirurikan ibiltzen direnak, horietarik ere askatu behar dugu, askatasun sendimendu hori transmititu nahiko nuke, eta idazle gai bati, nire esperientzia txikia, lagundu bideratzen bere tekstoa argitaletxe bateraino, suertea dugu maiatzen bidez. Maiatz elkartea eta maiatz aldizkaria beti hartu dugu idazle berrien hasteko eta hesteko laborategi bezala. Ordan badu 30 urte, hor badela esperientzia eta esperientzia gabetasuna gurutzatzen diren leku bat bezala. Egia da, ez dugu aipatu, ez dugu aski baliostatzen maiatz aldizkaria bezalako esperientzia bat. Iparraldeko idazle hainitz, gehienak ez dira ikastolatik atera, oraindik, horiek ere
etorriko dira, hasi dira, beren lehen tekstuak publikatzen maiatzen. Beren lehen harremana irakurlegoarekin maiatzen bidez eginda. Hori da, gehien bat laguntza, eskukaldi bat eman, batzuetan akulusista bat ere, eta gero nik ere alderantziz bildu masailako bat eganet bazu zaharkitua zira, zaude isilik, bazte batean orain niri bidea utzi, hori ere. Zu, Jose Mari? Bueno, ni batez ere pixkat bizipoza kutsatu nahiko nuke ez, berez modu naturalean. Ni Lasarte Horiako koruan kantatzen dut, oen dela 10 urte sortu genuen, Xumela. Xume, Lasarte Horia, Xumela. Ni naiz gaztenetarikoa. Gaude 50 pertsona, 55 emakume, eta 55 gizon, eta amonak, aitonak, alargunduak, jasemalabak azita dauzkatenak asko, elkarrekin kantatzen dugu astean ordu bete. Ze ondo pasatzen dugu. Elkargi piropuak emanez. Gugea de segunda regional. Gure koruan daude, txikitan botatakoak korotatik, ezik kantatzen zutelako, erretzen dutenak eta arazoa dauzkatenak, dutxan ausartzen ez dianak, hoi dira gure korotakoak. Baina ze ondo pasatzen dugu, elkarri begira piropuak emanez, lau ahotsetan, beti ikasteko, nola ez, hain bajotik hasita, beti ikasteko, beti hobetu egiten dugu, txaloa jasotzitugu, kantu jira batzuk egin, lenguan errigoraekin joan ginen tuterara, habilitasea eta zagizeta. Oain, amonek, esati dute semana behi, bueno, bolua daukat eta banua, eta ez da bakarrik ordu beteko koruoi. Horreit ditugu planak ostialeako, antzerki dator. Dago hau oso interesanta da, pelikula hori ikusi bestea planak ditugu, pote bat hartu gero, harremanak, sozializatu, bizipoza da. Pertsonen bizitza aldatzen du koro batek, ordu bete asteak. Korua zaigaitze egiten, baina berdina da antzerki talde bat, antzerki eskola bat, dantza talde bat, solaskide egitasmoi, baita ipar martxa, Northern Walking egitea. Andoni Egainak esaten zuen eran bios bat osatzea ondartzan, flasmo bat ez da kultura eta egia da. Ez da kultura. Baina gure herrian Lasarte Horian sortu da ipar martxa taldia. Eta guen da, bastoiekin. Bueno, hoi oso importantia da euskaraz izatea, hasieratik. Euskara taldeako antolatu ardunak, guk antolatu behar dugu, jarrita, ipar martxa eta euskaraz da. Eta, euskaraz sortzen da, eta jende berreia etortzea. Eta hortartian, kultura nahi dianak ere badaude. Eta jende berreia harremana sortzea eta ipar martxa egitetik pasatzen zu literatura txokoan egotea. Osa, ni uste dut, estrategia orokor zabal horiek oso importantea diala. Eta kezkatu behar dugula ere, ipar martxa taldea sortzen herrian. Ja, kirolaz ez dugu itxengo. Kirola umeena eta hori, hizkuntzaren gaia eta larri dago. Baina, ikuspegi oso zabal hori, herri ikuspegi hori eduki behar dugu, eta kultura hor txertatu, hor hegemonia indartu, hegemonia bat lortu. Lasarte Horian egingo dan kultura gaur egun, izan da euskeraz nagusiki. Eta ardalduna daudenak ere, maitasunez, abertxuleria gabe. Baina ardadunak ere, egon daitezetak horri behira, eta zen, hostiaz, zerbait galtzen nahi naiz. Eta nik ere, ikasi barkoeto, hasi barkoeto, zerbait egin barkoet, ez, hori importantea da. Ikuspegi orokor hori, eman, sakondu, indartu, zabaldu, eta gero ere, kultura, bizkaia, vanguardiak eta guzti horiek, bengatzetikan. Barkatu, bizipoza. Nik uste dut, baita ere kulturak aldatzen ditu, pertsonak aldatzen ditu. Pertsona bat, buru makur dagoena, galera pertsonal batengatik, bere egoera pertsonalgatik dagoena, kulturaren bidez, pertsona hori altxa daiteke, pertsona horrek toki bat ardezake, zoriontasunera hurbildu, eta herri batean parte importante sentitu. Ze koruan daudenak kantatu itegue. Eta nik kantatzea joaten ez da, ez. Zu oso importantea zea. Zu tortzea kantatzea honea, zu bezala pentsa hemen 70 gaude, beste hainbeste antzerki egiten, bestea dantza, bestea, eta 1000 eta zagizan magea, zer zatezu? Hainbeste algea ba. Bai. Eta tartian zu. Eta, kalea teatzea zea, eta agurta bai, eta zea, eta bai, ostialean ezaztu, eta bai, eta zea, noa, eta banator, eta zea, eta txintxarrien, eta gea bilargazia mendo, eta tutera joan ginen bai, eta zea, hilabete hortaz hitz egiten, joan ginela, eta joan behar degula, eta
nik uste ere transmititzekotan bizimoz hori, kultura ere badala eta euskal kultura dela bizimodu bat, alaitasun bat, eta sakrifizioak eta pasaditu asko, eta militantzia ereduak, sakrifizioa eta hori, eta hori eskatu gabere etortzen zego, kapotikan egurrata. Gure artean, elkarreko xatu, elkarrekin hazi, konpartitu eta pozik bizi. Nik uste euskal kulturak ere, ekarpen hori egiten dula oso garrantzitsua. Hemendik aurrera zuek galdetzeko aukera izango duzue, baina lehenago nik azken galdera bana ingo dizuet. Esan dugu hastapenean Durangoko azokak 50 urte betetze zituela aurten, denok dakigu orain dela 50 urte ze irudi zeukan honek. Ni galdetu behar dizuet orain, pixka eta usartzeko eta bustitzeko, eta hemendik 50 urterako Durangoko azoka irudikatu, eta Durangoko azokarekin batera euskal kulturaren panorama badakit oso galdera zaila dela, beraz, zientzia fikzio pixkatu nahi baduzu ere, Durangon egiten bada, ez bada egiten Marten edo Matt Damonekin, Durangon egiten bada, ongiriteke bi azoka mota izatea, bat virtuala, sarearen bidez, eta bestea orain bezala erreala, gorputz kulturala, unkigarri batekin, jenden elkarrekin biltzeko plazer horrekin, ere bai. Behar bada virtuala aipatzen dut, baina nolaz petrolioa urrituko den, elektrika garestituko den, behar bada etorkizunean, behartuak izanen gira, duela 60 urte bezala, edo 40 urte bezala, fisikoki elkartzerat eta fisikoki aintzina joatera koru batean bezala, bakotxak bere lekua ukanen duelarik eta beti geldituko delarik produktu bat partekatzeko. Partekatzeko, plazerez, atseginez eta bizipozez. Nik uste dut estrategiak egin behar ditugula. Leheno, aipatu dugu ez, saioan zeharrez, baina 50 urte barru ze izango gean, mundua desagertu ez bada, klaro. Porque oin hainbeste bombatazea eta cambio klimatiko, pues, gaizki guaz, keskatzeko mon. Home, haidea, oin ze hain behar dugu, desadezelerezatu, ez, pixkat, gure neurri jartu munduan, baina, bueno, gu herri txikia gea. Eta hori ere bentaja da. Elkarren zautzen deu denok, elkarlaneako, auzolaneako, bata bestiakin, hortako errezuteia gauzak. Horban, txikitasun horretatik, nahiz eta txikiak izan, estrategia bat, hemen daude jakinekoak eta beste bat lorea, gure udaberria. Eta beste asko, gure estrategiak finkatu, elkartu, instituzioa, erregintza, eskola, hanka guzti jarri hor, adinak, aurrak lehen epatu duguna, gazteak, aitona monak, denak elkarrekin. Eta estrategia jartzen badegu, 50 urte, pues agian gehago, mundua behar duen itxasargi txiki goi. Txatik ez? Egia esan, kapotik etortzi denean askotan hori esate, Euskal baite minute hemen gatzei asko. Orduan, jaro, pentsa, eta hori hor gabiltzala, elkarri mokoka, askotan. Baina jarriko bagina denok batera hor. Ez? Eta hor gure esku dago eta bestia eta pizkat hor denok batera fuerte eta elkarrekin, 50 urte barru, edo ez gaude, ez da existitzen, edo gehala hostia. Eta gabiltza hor txarlak ematen munduan, txatxilipurdikoak eta txarlak ematen, hemen ze gauza egiten nahi dian, jende guztiak kopiatzeko. Bueno, izaiteke dozen gauza, baina gure esku dago, mundua existitzen bada, gu hor, vamos, fuerte, dagote. Hau zen oraingoz, zuena da hitza, galderak egiteko, hemen txauzkazue, Jose Mari eta Itxaro, gero eta ilusionatu gago, ikusten denez. Lehenkoan etorri zen asisko eta bizkat ustete, bizkat ezkor, baina, bai. Transmisioa zari gara eta aurreko egunean hemen beste hitzaldi baten aipatu zen estrategia horren beharra, ez, elkartzeana, herrigintza, instituzioak, horako batiburrillo bat egitea, ez? Transmisioa zari gara, uste dut,
badagola ere beldur transmisio bat, errezelo transmisio bat, pentsatzen dut hortan, hainbeste urteren ondoren ere, oraindik ez delako olakorik pentsatzen, ez? Zer da orain edo egin daitekena, bihar, etzi damu, nahi baduzu datorren astean, koroan emanaldi asko baldin baituzu gaizki etortzen bazaizu, bazita hori egiteko eta estrategia hori adosteko edo elkargune hori sortzeko. Zer da hor moztu behar dena edo zer hor badago transmisio hori ere bai, errezeloena, beldurrena? Bueno, astu zaitu esatea, ausardia berdegula, Porque iristen geha batzutan instituzioetan edo emateko homologatu inbar degula, txintxuak izan behar degula, eta nik uste eta ausardia behar degula. Instituzioetan iristen garenean, lehen aipatu eta bakaleren kasua, bestiak, eta hor daude baindik, eta dena irekita dago, baina ausartak izan behar dugu. Hizkuntzarekin gure eraztuna lehen da bizi, Euskaraz bizi garen artean elkartu, elkarrekin egin, elkarrena guztiena bultzatu, gero beste eraztun bat ingo dugu, Euskararen alde daudenekin, nahiz eta Euskaraz ez aditu, eta horiekin ere elkarren egin barko dugu, eta beste eraztun bat, Euskaraz zer danen ez dakitenekin, ez, baina pizkat, ausardia eta konfiantza auki gurean, eta instituzioeta iristen garenean ebai, pin, pan, pun, pun, aurrea. Zer beste lan bateu, haber, zesango digute, no hemendik atakatuko diguteo. Eta gero transmisioana, zer itxaro, uste zuretzako zala. Egia, beldua eta errezeloa niretzat dira horiek. Egia da, ardura gure kulturari behatzen diogurarik, gure kultura gutxiesten dutenen begietarik behatzen diogu, egiten dugu beti hizkuntza txikia girela, hizkuntza minorizatua, hizkuntza zapaldua, hizkuntzari aplikatzen dizkiogu adjektibo negatiboenak. Baina horre, uste dut ikuspegiz aldatu behar dugula, gure hizkuntzaren kasua baino pisago dauden beste hizkuntza, 1000 hizkuntza edo 6000 hizkuntza badira munduan. Ez gira konturatzen, egia da, egoerak oso larriak izan dira, eta oraindik ere iparraldean gune zonbaitetan, eta belaunaldi zonbaitetan, gazte belaunaldi zati batean bederen egoera larria da. Baina hala ere, ez dugu sekulan gaur bezain bat ikusi, Euskaldun berri sortzen. Nahiz eta kiskun-kaskuna irien, ez diren perfektuki, suberoan edo erraiten dute, hobezunik isilik, Euska masakretzia beno. Errezeloak eta beldurak hori dira, eta horiek dira gehien bat transmititzen belaunaldi batetarik bestera, ezen ez da, eganez, Euskaraz ikasten du, kritikoa izan behar dugu, biztan dena, hori Euskalduna kritikoa izan behar dugu, hori, hala ere, ez dugu transmititzen, Euskaldun berri bat gehiago badugu, eta hor, ahal duguna egiten dugu bultzatzeko eta ikusmelde positiboago bat egiten dugunari buruz, kulturari buruz, batzuetan beti, idazleak gu bederen, askotan, senditzen gira, frantsesezko idazle baten ondoan gira, eta apal-apal, txiki-txiki, eta txikituak senditzen gira. Eta hori ez da normala. Ez da normala, hola senditzea, lako kolonializatu ikuspegi batetik, bai gure ekina eta bai gure kultura kontsideratzea. Eta hori gainditzeko, uste dut egia da, bizipoza, kemena, sinestea egiten dugunean, eta sinestea gure hizkuntzan. Orain arte, erraiten da beti Euskara menperatzen dugula, baina gehienetan Euskara gaitu menperatzen. Euskara gaitu eramaiten ustez dugun lekuetarat. Eta uste dut ideia hori transmititzea, belaunaldi batetik bestera, oso baikorra dela. Nik ala pentsatzen du bederen Euskarari buruz. Lebizta, nire guztan duen. Begira ukagur. Bueno, ez dakit. Ez da errexea, ez? Pizkate... bueno, gaur egun telebista ikusten badeu denetarik engoa, baina Euskarari gutxi eskintzen zaio. Zenet presupuestoan aldetikan da. Orduan da bilen jende bat orai da lanian eta ondo inaian, da programa batzuk badaude txukuna dianak, baina oso txikiak, ez?
Eta beti ere esan ez, beti joango dira, diruak eta presupuestoak, alkonkiz eta zea eta beste eta dihoaz. Eta euskarari, bai. Bai. Hor dago pizkate audientziaren borroka eta presupuestoena eta beste guztia, ez? Orduan nik uste dut ona bada audientziari etzaiola inbeste begiratu behar eta ona bada audientziakin hobeto. Eta hortarako behar dira bitartekoak eta konfiantza auki dagoen jende honien, zer jende oso ona dago zinemagintzan, hor dauzkagoa zen pelikulak eta loreak eta mama eta beste guztik. Osea, jende ona dago, zigatu euskal kulturan. Orduan, pues bueno, eustet konfiantza eman, bitartekoa jarri, dirua jarri, eta benga. Telebistan, hala ere, badira, konkiz eta, nik ez dut ikusten asko, baina, asko gustatzen zait, ETB batean, emankizun batzu, ez ditut ikusten, baina behin edo bietan ikusi izan ditu, ala nola buru bero, emankizun pedagogiko bat da eta ludikoa denbora berean. Gero, beste, beni fan absolutoa naiz, Goenkalek eman du, 21 urtez, Euskararen inguruan eredu, nola egan, anitz bat. Goenkalen sartu dira iparraldeko euskaradunak, sartu dira bizkaitarrak. Euskara aplikatu da bizitza errealeko gertakari anitzi, krimak, intzestoak, beti gauza tragikoakola. Uste dut hor sortu dela egunero hausatzeko espazio bat, ordu betez, eta gainerat erakutsi dute Euskal Sozietatearen belaunaldi guziak erakutsi dituzte adinekoak, erakutsi dituzte askotan badira gazteak ere, beraien arazoekin, droga, neskak, mutilak, homoseksualitatea, gai asko tratatu izan da Euskaraz, telesail hortan, jendartean tratatzen eta aipatzen ez zirenak barne, eta Euskaraz. Eta uste dut alde hortaik telebistak egiten duela, bide bat seinalatzen du gero bizit ahal izateko eta publizitatea erakartzeko behar ditu, zuk aipatzen dituzun emankizun horiek. Hori da, bai, eragin handia dute, bai. Bistan dena eragin handia dutela. Hizkuntzaren eta baloren transmititzea. Eta orduan hor denetari dago, denian bezala, baina ni uste dut lehentasuna meberzaiola gure nortasunari, gure hizkuntzari eta esan bezala, balore eta horri, ez? Gero, egia esan, Kika Munarrezek askotan esan du, ez? Inberdala, jokatu berdala zabalera eta aurrera, ez? Eskate, audientzia zabaldu, eta programa batzuk izan beharko dute, iristeko, baina horrekin batera jarri behar dugu bestia, jarri behar dugu mamia, ez nahiz eta audientzi gutxiago izan. Jokatu behar dugu zabalera eta aurrera, ez? Ezin dugu gatu bakarrik zabalerakin. Eta igual beste programa batzuen kopiak egin, eta horren onduan behar da bestea, ez? Orduan, hortago behar da bitartekoak dirua lankidetza hori dena, ez? Eta momentu honetan, krisia dala eta lehentasuna dira eta ez du ematen momentu honenetan gaudenikan, ez? Hortan, baina, bueno, gogoko mezua itxaro pentsu izan da, baikorra, eta horrea ingo dugu, pentsatzet. Oso ustraiz. Josebak galdera badaukala. Ez, bueno, bai, ez dagoen esan, emakumearekin, erabat ados nagoela, eta zuk esan duzu erdiparen, hor etendura bat, aurkitzen duzula, nera bezaroan, 12tik, 17 gutxo erabera. Egia da, umeek asko konsumitzen dutela, irakurtzen hasten dira, euskeraz, eta baita ere helduek asko kontsumitzen dute antzerki zinea, baina egia da, 12tik 17 ez dula konsumitzen. Eta ni, igual aurrenekoa izango nintzen, igual errebeldia puntu horrengatik, erderako joerare, gehiago hartzen dugula, eta kasuntan, nerabek hartzen dutela
baino hori nik uste errebeldi puntu bat dela, eta denborarekin ere ies egiten duela. Eta leheno, ez esan ez zuen, ies egiteari utzi edo behartu, ez horretara. Ezagit, zuek nola ikuste zuen, edo hori horrela dela, onartu behar dela, eta utzi urteak pasatzen, eta hasiko dira alduetan berriro kontsumitzen, edo behartu, edo bultzatu, eta nera behi euskeraz egitea erdi behartu, ezagit. Bueno, ni komentatuko nuke, hezkuntzaren sistemari erreparatuta, ikasi kantola zituen jardunaldiak eta Finlandia eredu ekarrizun, eta nik uste kurrikuluna, LOMCE eta bestiak pizka goiti bera dago antolatuta, ez? Dago unibertsitaterako prestatzen ditugu institutuan, batxillerrean, eta batxillerreako prestatzen ditugu DBH-en, eta DBH-ako prestatzen ditugu lehen hezkuntzan. Ez dugu beti gora egiten, ez? Goiti bera. Eta nik entzuna diote ikasiko Josebari Ozmendiri, eskolan aurrak zoriontsu izan behar dutela. 2, 8, 14 edo 18 urte izan. Eta indarra jarri behar daula pertsonan. Pertsonaren, bere nortasunea osatu, eta orduan beti gora imarko genuke plangintza. Eta pertsonak osatu, eta behin 18 urte egizten direnean, pertsona baldin baduzkazu, Finlandian, hola azkarrenak, kakotxen artean, azkarrenak eta besteen arteko muga oso lausoa da. Ez dago inbesteko, ez dago frakasoek eta onak eta txarrak. Orduan hor, iruditzen zait, haiekin pentsatu behar dugula, eta haiekin egin da, zer egin ez egin hainbeste txapa goiti bera, baizik eta haien interesai erreparatu, eta herrietan berdin, ez? Leheno aipatu dugu onberenea, gaztetxea, eta eredu horiek, ez? Pizkat haiekin, haiek kontuan hartu, haiek protagonista izan, haien guztoi erreparatu, eta hori igual badaukagula, iruditzen zait, gabezi bat, ez? Oso goiti bera ditugula gauzak, ez dugula haiekin kontatzen, eta haiekin kontatu beharra dago lehen da bizi, eta gero haien espazioak utzi ere bai, ez? Eta transmisio egin hortik. Baina, oso jende ona dago irakaskuntzan, Euskal Herrian bai, edo zein jardunaldi antolatzen ditula ikasik 100 gazte, 100 irakasle joateia, eta dago sekulako gogua. Igual horri guztiari ez egit izen jarri bertzaion, ez? Freinet, eta Piaget, eta Martinet, eta bestea, Euskal Herrian ere inbarko da izen jarri, eta hor aurrera egiteko prest dagoen jende guzti horrekin, eta gainera ideietan aurrera, eta gauza beste modu batea, eta berritzen, ez? Oain dela 50 urte ikastolak sortu zian bezala, oain ere beste buelta bat eman, eta pedagogikoki nola ingo dugun, aurrera egiteko, igual izen jarri bertzaio, eta mugimendua sortu, ez? Ez dakit. Baina, bai, ez dakit. Bai, gazte horiek behartzea, egunero gaitea, euskaraz, hori ustu dut, kontraproduktiboa dela. Ez, nik hori, beste aldetik ies egiterat ustea ere, eta hor dugu gure eskasa. Ies egiterat utziko genituzke euskarari bizkarra ematen dutelakoan. Eta uste dut transmisioaren betekizunetarik bat litekela, halako sare bat lehedatzea, ies egiten doazen horiek utzi beren ustez ies egiterat, eta noizbait sareak harrapatu ditzan. Urtsuak bezala. Eta badira baliabideak funtzionatzen dutenak, oraindik, bada biztan dena telebistako programazio bai badira, eta bada beste gauza bat ere alabak pizten zuena, da Euskadi Gaztea. Euskadi Gaztea, energi eta holako irratien antzeko bat da, horgo aurkezleek badituzte horako trailer egile botzuatzu edo horako botza erakargarriak, musika, euskal musika eta kanpoko musika garaikideak pasatzen dituzte, matrakatzen dituzte, eta uste gaztek behar dutela horako tensio auditibo hori, ikasten ari dirarik edo solasean eta bar. Eta, ene ustez, Euskadi Gazteak hori ongi egiten du, eta astapenean nik ere, enuen onartzen, eta nahi, egin zen, utzi, zer da irrati hori, Euskadi Gaztea da, Rosina mintzu da, eta,
Eta ez du sekulan moztu, erabat, Euskararikiko haria, hari horrek beste leku baterat eramaiteko posibilitatea utzi ziolako. Eta gure kulturaren baitan. Eta uste dut, transmisioa egiteko, hari horiek zabalik utzi eta ora. Osea, gure seme-alabak ikasi dute, sektor primario, sekundario, terciario, liburutatik. Eta Lasartean daukagu hartzai bat, Santa Barbara mendi ondoan, daukagu Michelin, eta daukagu Urbil ondoan, eta dendak, eta ez, pizkate atera ikusi, bizitu, elkarrizketatu, eta kulturan ere, ez dok amairuri buruzko dokumentalak zituen hor ametxartzailusek eta guatzezate, ze dokumental sorta, ederra, hori eskoletan egon marko luke. Batxillerren, DBH-en, bestelako, hoi dena baldo. Ez dakitez. Euskarria badauzkagu, baina gero erabiltzen ditugu, edo dago hortikan goitikan kurrikulum bat, ez dakitzen materia ze azterketak egin berdian eta horretarako zer ikasgaiak eman berdian la generación del 27. Orduan, sortzaien esku bakarrik ezin da utzi transmisioa. Sortzaiek, Inotel Lorrieta eta Mikel Márquez badabiltza herri transmisio egiten. Haiek hortan sinisten dutelako, beharrezkoa ikusten dutelako, baina ezin da sortzaien esku utzi. Edo Lipusen esku, edo Itxaroren esku, edo ezin da hoien esku utzi bakarrik. Hoiek egingo dute, baina behar dugu plangintza bat, estrategia bat, bertsolarik, idazleak, eskultoreak, kantariak, eskoletan, DBH-en, bestelakotan, herrietan, hortikan etorriko da ezagutza. Eta ezagutzetik maitasuna. Eta gero txiko dute eta egute beste mugimendu bat. Baina ezagutza hori ere planifikatu behar da, transmisio hori planifikatu behar da, eta estrategikoa dela sentitu behar dugu. Bestela, eskatzen da, salbezekin pueda, eskatez. Eta... ez dakit. Durangon segiko dugu, gogoratu Arratsaldeko 6etan erreleboaren inguruko mahai inguru bat izango duzuela hementxe bertan. Bertan Miren Amurizak, Joseba Lenoirrek, Daniele Sarri Ugartek eta Edoi Etxartek parte hartuko dute. Espero dut bertan ikusiko zaituztegula. Eskerrik asko Jose Mari, eskerrik asko Itxaro. Hone egin denoi. Folka izan dugu, gero heavy metala.